Oraingoan JJSGO enpres adarra jo siesaioten. Aholku emango zion norbait behar zuen. Tragedia hartan partaide izango zuen norbait. Gainera, zefe harakina zen, eta agian bera zera aizkorakada eder bat, eta akabo amez gaizto hura. Hala ere, pentsatxe hutsak dardara jartzen zizkion, belaunak. Erlojoari begiratu zion, eta pentsatutzu zuen berandu iritsiko zela bulegora. Nolalai ere, bazuen pizuzku arrazoi bat, ez? Ez da genure egunero gertatzen norberaren etxean krokodiloak agertzea. Txirrina jo zuten, zefe agertu zen atalasean, jakin min aurpegiz. Garaia eta indartsua zen, teniseko bi erraketa bezalakoak zituen eskuak. Aldaketan jarrita eta gogor eta sendo itxura ematen zion horrek. Juanjo, jakin milez naukak koño, eta ukara bilkada maitekor bat eman zion, eta JJak bizkarra hormaren kontra bermatu behar izan zuen. Ator nirekin, esan zion, agur hartatik bere onera etorriz. Kokodrilo bat zeukat oepean. Zer daukala? Aditzen duana, hemen ohea azpian kokodrilo bat dagoela, eta ez dakidala zer egin bairarekin. Begira zakeuk. Eta zefe belaunikatu lau hankak jarri eta hoi azpian begeratu zuen. JJak zigarro bat pizteko aprobetsatu zuen. Hasia zen lasaitzen. Gauza handia zen adiskitasuna. Zure larridurak inorekin partekatzea, laguntza sentitzea. Diabru, demonioa, odolkialakoa, zer txantxa klase da hau?